Jose, lehendabiziko jardunaldia beteta, txanda irabazita eta ohorezko txandan datorren igandean. Nahiko borobila, naiz eta aurretik beste batzuk ere badiren. Bai, egia esan estropa kompletu egin dugu. Ez dut uste suertia alde euki dugunik. Baina, bueno, horrengo igandian irabazteateako behatan da eta gerra ematea. Helburua beti bezala, jokatzen den txanda irabaztea, hori bete duzue. Egindako lan horrekin gustura gerandu zarete ikuseta emandako maila hori? Bai, emaitza alde batea utzita gure sensazioak oso onak izan dira. Egia da, gero emaitza bete-betian ikusten dezunean, itxusia dela, ze 15 segundu hori oikentzia ezinezkoa da. Eta, alde hortatik triste, gure lanakin hotzian hartuta uste dut lan nahi dugula. Iritxulo gaztenetan Igor Makazaga zuen entrenatzailearekin hitz egin du, berak aipatzen zuen lehendabiziko harriko eskorra jarri bartzela gaurkoan, datorren igandari begira. Jarri duzue? Egia esan, lehenengo igandia izaten da, bigarren igandian bandera ez galtzeko aukera edo estropa da, eta, ez dakit, harria jarri dugun edo kendu, esango nuke bandera oso garesti dagoela. Txanden zozketak eragin du Oriorekin eta Zerbenarekin batera ez aritzea zuek. Horrek ere kalte egin dizuelakoan? Hori uste dugu. Egia da inoiz ez dela jakiten, ze beti baikaliak edo tandak baldintza ezberdina dituzte bote guztiak, orduan, hausnarketa eginta uste dugu ez dela gure alde egon, bino bate daki. Orio urte osoan gubino azkarrago izan da, eta gaurkoan bai. 15 segundo, zenbatuta asko dirudi, baina datorren iganderako 2 metroko olatuak, haize eza, iragarpen hori dago, aldatu daitekena noski. Zer behar du donostiarrak iraultzeko gaurkoa? Olako eszenario bat, ez? Olatu hau bai, baina olatu zikin xamarra esango nuke, ze garbila balin badago ere kosta egiten da olatu garbila hartzen, eta, zikina dagoenean iparraize puntuakin, nik uste 15 segundu kentzeko aukera bakarra hor dagoela.